Azaroaren 25ean emakumearen aurkako indarkeriaren kontrako eguna da, eta beste urte batez emakumeen kontrako indarkeria mota guztien aurka gaudela, eta hori ez ezik indarkeria sorrarazten duten eragile guztien aurka ere gaudela esateko irtengo gara kalean. Egun hori aldarrikapen egun bat da guretzat. Indarkeria matxistaren alderdi ezberdinak identifikatzen jarraitzeko eguna, hain zuzen ere. Izan ere, emakumearen kontrako indarkeria etxeko gai pribatu bat izatetik, jendartearen eta politikaren arlora zabaldu da azken hamarkadan. Hain zuzen ere, argi geratu denean, indarkeria matxistaren jatorria ez dagoela gizon violento batengan edo burua galdu duen gizon batengan. Berdintasunik eta orekari gabeko jendarte harreman jakin batzuetan baizik. Egia da, momentu hauetan lege, zerbitzu, salaketa eta politika publiko gehiago dauzkagula eskura, indarkeria matxistari aurre egiteko, eta hori egia da. Alabaina, indarkeria hori ez da inondik inora murrizten ari, eta indarrean jarraitzen du gure jendartearen eremu guztietan. Horregatik esaten dugu, desorekak indarrean jarraitzen duen bitartean, indarkeria matxista horregun duela. Botere harreman, desorekatu horiei eustea delako hain zuzen ere, indarkeria horren funtsa. Hortaz, emakumea izate hutsagatik indarkeria jasateko aukera txikiena dagoen bitartean, gure herrian ez dugu bakea edo normalizazioa lortuko. Zentzu horretan beharrezkoa dugu egunerokotasunean botere harreman horiekin haustea, eta horretarako jendarteko eremu guztietan lanketa berezia egitea ezinbesteko dugu. Ildo horretan prestatu dugu aurtengo azaroaren 25. testuinguruan prestatu dugun egitaraua. Gizarte zerbitzuen sailak, gazte lokalak, kale hezitzaileak eta udal ludoteka aritu gara horren prestaketan. Eta ekintza ezberdinak dira antolaturikoak. Alde batetik izango dugu pelikula, azaroaren 22an, eta azaroaren 24an gaztei begirako egitaraua izango dugu, Plaza Morea. Horretarako gazte lokaleko arantxak emango dizkigu azalpen zertagoak. Atxaldian zehar ideien panela aurkiko dugu, nahi duna bere ideia edo bere proposamen botatzeko gaiarekin lotuta, txapa taller bat, silueta taller bat, autodefensa ikastaroa Ismaren bitartez, zumba sexista saioa Leire Errakaldekin, plasmon eta bukatzeko batukada feminista. Aldengo iraipen ezberdinekin harremanetan ibilia arratsalde hori antolatzeko, eta gure aldetik pixkat animatzea eta parte hartzea. Hilabete honetan zehar ere selfie lehiaketa martxan ari gara, Instagram bitartez, gazte izuzen dute ikastetxeen laguntzarekin, eta animatzen dana bere selfia botatzea, hashtag da katu hona online. Gure aldetik animatzea. Egitarago honekin, azkenean lortu nahi duguna da, adin ezberdinetako